Josetxo Argina azkenian gizon indartsu baten historia da. Garai batian indarrak bazaukan fama, eta indartsuak bazian hor, ezta. Bueno, kontua da, gizon honek harria bantzen dula, indartsua dela, eta, bueno, zer dian gauza, azkenean alkate bukatzen du, ezta. Eta, claro, desgrazia bat ere gertatzen zaio, indartsuak ez daka fama, gaur egun, beste virtute batzuk gaina hartu diotelako, eta alkati izatiak ere, fama hondik estilu ematen, ez? Baina, bueno, badago, alako, ez da gita reflexioa esan behar dugu, baina literatura nola beti daun reflexioa, lehenagotik edo geroago, azkenian, ni berriro irakurrita, kontuetu nahi zaipa, gizon indartsu bat alkate bihurtzen da, ezta? Eta nola egiten da hori logikaz, ez? Logika batek jarraituz, ez? Bizitzen gertatzen zaigun beste gauza askotan bezala, zerbait izatetik bukatzen dugu, beste zerbait izaten, ezta? Oso ipuin logikoa da, alde hortatik. Esan nahi dut, literatura errebindikazio bat ere badala, alkatia, eta atxinek ondo izan duen bezala, hauteskundeak eta esplikatzeko balio dezake. Baina, sorpresa bada. Gero planteatu, gustatzen zait planteatzia, jolas literari bat bezala, ezta. Claro, nola askotan gustatzen zaigun definizio bakarra ematia, ez? Esaten duzela, literarioa edo helburu edukatiboa edo heziketakoa dauka. Egitura aldetikan oso ipuin tradizional batian oinarrituta da. Irakurleaz berela jabetuko da horretaz. Eta da logikaren garapen bat. Alde horretatik bada literaturaren aldarrikapen bat ere. Teresa Kolombarrek esaten du, gezurra badirudi ere, uhandikan reibindikatu behar deula literaturaren zeregina hezkuntza. Eta bizuten aldean artian aipatzen du, nola literaturari gabe nola sozializatzen duen umea. Nola egiten dugu, umeak hizkuntza jabetzea, konzeptuaz jabetzea, logikaz jabetzea, moralaz jabetzea, zer da ondo eta zer da gaizki. Balio universal bezala. Ondo gaizki dago lapurtzia. Zerati dago gaizki lapurtzia, hori ez da beti ala gertatu, ez? Alkateak, inkluso, lapurtzen dute, ez da? Edo arroa dia, ez? Orduan, literatura badauka zeregin hori, ez da? Hala, gauza kontatzeitu, kontatu nahi ditu, gauza modu bedarrian. Orduan, oinarriak kontuetzen bazate da, betiko ipuin klasiko bat, genez errepikatu egiten da, ez da? Baina horrekin batera, atxilek esan dituen gauza guztiak eta beste gauza batzuk. Deskubritu beharko ditugu. Sintesila aldetikan, jolasa, aditza pixa eta horrexea, erritmoa emateko eta modu jostalari bat. Orduan, ipuin txiki horretan, han modan dagoen literatura baliatzeko, edozer gauza erakusteko, badaula alako reivindikazio. Nik esaten dut, erakutsiko dugu, baina hasi gaitezen gauza kontatzetik. Eta espiritu horrekin hasi nintzen pixkat idazten dago, ez da. Gero, azkenen ez dakizu, lerratu zean gitegi alde batea, o lerratu zean gitegi eztea. Baina funtzio horiek oso kontuen izan ditut, ez da. Hau literatura transmisioa da. Zerbait hartzen dugu, eta zerbait usten dugu. Tradizio hori, berritu behar da. Orduan, azkenean, idea horiek guztia dabe, liburu xika honen atzian. Horretik, ipuin tradizional bat hartu dut, eta alein du nahi, forma berri batzuk ematen, eta, gaurko, justu guain hauteskundeak izan dira, eta alde horretatik ematen du pentsatuta daula ontako.
Ba hori da pixkat liburu honen ba historia ez.